Euskara... Ba, erabil. Lanean. Lanean. Lagunekin. Lagunekin. Semearekin bai. Alabaekin. Eskolan, institutan. Etxean. Lanean, kaldean, bai. Euskaltegian ere, barnetegietan ere. Dendeetan, hemen hernanen. Berdin zai kutxan, berdin zai zendagilea, lagunekin. Eta zein momentuetan, eta. Etxean, lanean. Baita. Gurasoekin, senarrekin, semealabekin, lantokin. Lanean, o sea, kalean, dendetan, o sea... Kalean, lagunekin, o familiakin, o semealabekin, hitz egin behar da. Gaizki ondo hitz egin behar da. Euskara... Ba, erabili.